Ongi etorriak beste behin, txapelketa nagusiko saio bakoitzaren ostean zabaltzen dugun leio txiki honetara gaur ere kuku batzuk egin dizkizuegu eta gaur Maulera etorri gara, hemen erabaki baita finaleko 8kotea Maialen Lujanbiorekin abestuko duten 7 bertsolariak. Lehenbizi esan dezagun zein diren 8 finalistak. 8 finalistak dira Maialen Lujanbio, Amets Arzailuz, Igor Elortza, Beñat Gaztelumendi, Aitor Mendiluze, Sustrai Kolina, Unai Iturriaga eta Aitor Sarriegi. Hori da, abenduaren 15ean beken kantari ikusiko dugun 8kotea. Maulen erabaki da hori, Maulen jokatutako saioaren ostean jakin ditugu puntuazioak eta azkenean Mauleko saiotik 2 bertsolari pasa dira finalera. Eta Mauleko emaitzak hauek. Lehenbiziko postuan Sustrai Kolina 685 puntu terdirekin, bigarren Unai Agirre 681 puntu terdirekin, hirugarren Jesus Mari Irazu 689 puntu terdi, Aitor Mendiluze laugarren 688 puntu terdi, beraz denak 10 punturen barruan edo gutxiagoren barruan, oso lehenengo 4 postuak oso estu joan dira. Bosgarren Jon Euria 676 puntu terdi eta seigarren Agin Laburu 658 puntu. Hauxe gaurko 6kotea. Finaletik kanpora geratu diren 2 bertsolari nahi genituzke aipatu gaurko saioaren zertzeladak ematen hasi aurretik. Batetik, Unai Agirrek egin digun txapelketa. Unai Agirren aurtengo txapelketa izugarria izan da, zoragarria izan da, lehenengo saiotik maila batean jarri zigun, altura batean jarri zigun, eta hortik jetxi gabe nola joan den pixkanaka bere bertsokera fintzen, edertzen, eta bere kantakera, bere doinu, bere elegantzia, eta horrekin geratu gara, eta bere bertsotan egiteko modua, benetan zorionak eman egizkiogu Unai Agirreri sekulako txapelketa egin duelako. Gainera, esan dezagun, empate egin duela Aitor Sarriegirekin, Aitor Sarriegi eta biek puntu kopuru bera jaso dute, lehenengo itzulian eta bigarrengo itzulian egindako saioen batura eginda, eta epaileek puntu guztiak batu behar izan dituzte, eta halako koefiziente bat atera dute, eta azkenean koefizienterik altuena zeukanari Aitor Sarriegiri eta eman diote finalerako postua, horrela dagoelako araudian jasoa, beraz epaile gehiagok zeukaten Aitor Sarriegi gorago jarrita Unai Agirre baino, beraz hori izan da erabakigarria, azken momentu horretan enpate hori argitzeko. Bigarren bertsolariak gaurko saiotik aipatu nahi duguna, Mauleko saiotik, Jesus Mari Irazu. Asko gustatu zaigu, lehenbiziko bertsotik ze zentratuta etorri den, ze sartuta egon den saioan, eta nola ekarri dituen, bertako hitzak, euskara badakigu bakarra dela, baina euskara kolore asko ditu, eta gaur Maulen zegoela, horren konstientziarekin abestu du Jesus Mari Irazuk, eta txalogarria izan da, ekarri dituen hitzak, hiztegiari egin dion aportazioa, eta bere alegina, eta guk uste bertsolaritza hori ere badela, egokitzen jakitea, eta ondo asmatu du, eta jendeak hori asko eskertu du, eta konexio handia lortu du Jesus Mari Irazuk. Beraz zorionak biei, gainontzeko ere bai, baina hori bereziki gustatu zaigu. Gainontzean hasierako agurrean Irazuk berak esan du, geografiarekin jolastuz, Maule, Barakaldotik, aski urrun dago, baina Lurdesetik nahiko gertu, mirari horren bila zetorrela azkenean ez da posible izan, nio esan da bezala saio polita egin du. 10 handian, aipatu nahi dugun saioa, Unai Agirrek eta Aitor Mendilutzek egindakoa. Zergatik? Lehenbizi, aukeratu duten doinuagatik. Murgian 8 handian doinu zoragarri batekin egin zuten biek bertsotan, gaur 10 handian beste doinu eder, doinu elegante, jantzi, garai bateko usaina duen hoietako doinu batean egin dute bertsotan, eta bertsotan ondo egin dute gainera, behar bada Aitor Mendiluze berak esan digu, ohitu gabe zegoelako doinu horretan plazetan kantatzen, pixkat kosta egin zaiola lehenengo bertsotik doinuan sartzea, baina gero ederki sartu da bere paperean, eta hori bertsoaldi bikaina izan da, eta asko gustatu zaigu, eta asko eskertzen dira holako aportazioak. Aitor Mendiluzek biak zaharretxean zeuden bi zahar ziren, eta lehenengo gaua zuten zaharretxean. Aitor Mendiluzek bota du, ez dakit inoiz helduko naizen honi etxea deitzera, zaharretxeari etxea deitzera, eta Unai Agirrek esan du, gu bizitzera etorri gera, ez gera etorri hiltzera, hori izan da bere azken bertsoa, eta txalo zaparra da handi batekin eskertu du hori publikoak. 8ko txikian 3 bertsoaldiak, izan dituzte gauza politak, Sustrai Kolina eta Aitor Mendiluze bikotegide ohiaren balkoipera joan dira parranda betean, eta bi Romeo hor zeudela eta Julieta faltatzela, eta horrelako ateraldiekin saio politia egin dute.
Jon Euriak eta Agin Laburuk elkarrekin bizi dira, eta Aginek Joneren hortzetako eskubila erabili duelako. Jonek oso ateraldi polita bota dio, esan dio, nik Aginak ez, nik Agin garbituko nuke, bere izenarekin izjoko eginez, eta Unai Agirre eta Jesus Mari Irazuk, gazna kontuak, Irazu berak esan duen bezala, hartzai batek bere koinatua bidali du, Unai hartzainak bidali du Jesus Mari Irazu bere koinatua, bere gaztak saltzera merkatura, eta gaztak oparitu egin ditu, eta gaztarik saldu gabe etorri da. Eta hor ere oso saio polita egin dute bien artean, eta hor Irazuk ere bertako hitzak eta aipamenak egin ditu, eta euskalkiarekin asko jolas egin du. 10 txikian Unai Agirre eta Jone Uria, biak daude haurdun. Jonek etxean edukin nahi du aurra, Unaiek ospitalean edukin nahi du aurra. Benetan bertsoaldi bikaina izan da, elkarrizketa hasieratik amaieraraino eraman dute eta asko gustatu zaigu. Jonek esan dio, etxean jaiotzen bada aurra, umeak esango du ongi, nik inoiz esan ezin izan dudan hori ez, alegia etxean jaio dela. Eta Unaiek erantzun dio, igual usteko duzu, oroitu egingo dela, hor humorez erantzun dio. Jone jarraitu dio, nik kontatuko diot eta ez gutxitan. Unai jarraitu du, zer egingo dezute gauza zailtzen bada, alegia etxean, arazoak etortzen badira, zer egingo dezute. Jonek erantzun dio, lehengoek ere alaxe izaten zituzten aurrak, eta lehenagoek ala egiten bazuten gu zergatik ez. Eta Unaiek amaitu du oso ondo esanez, ni ospitalera noa diotxut benetan, eta etxean izango naiz 3 egunetan. Oso bertsoaldi polita eta asko gustatu zaigu. Puntuka, Unai Agirre berak eta Sustraiko Linak segulako puntualdia egin dute, behar bada orain arte 3 saioetan entzun dugun saiorik politena eta ederrena entzuteko, esaten ari ginen ariketa hau etzela nahi bezain emaitza honak ematen ari, baina lortu dute elkar hartzea, eta behar bada gaurko 3 puntukako saioak izan dira gainera politak eta entzuteko modukoak, baina benetan aipatzekoa Unai Agirrek eta Sustraiko Linak biak etxean elkarrekin bizi dira eta ordenaren maniatiko hutsak dira, eta etxeko detaile pila bat komunetik sukaldera, sukaldetik gelara, lurreko galtzerdiak, azulejoak, zartagiak denak aipatu dituzte, eta jendeari asko gustatu zaio, eta guri ere asko gustatu zaio. Kartzelako gaia, neork ez zuen espero, baina lortu egin duzu. Neork ez zuen espero, baina lortu egin duzu. Balantzak bekera eraman gaitu. Jende askok gaurko saioa den saioa izan da, maulen egonda eta bekeko emaitzak erabakiko ziela jakinda, gehienek hori egin dute, bekera iritsi direla eta egoera horri heldu diote. Kontrapuntua aurkitu dute, bai Sustraiko Linak eta baita Agin Laburuk ere. Sustraiko Linak, bera mutiko itxusi bat, 17 urteko mutiko itxusi bat bezala aurkeztu du bere burua, baina gelako neskarik ederrenak muixu eman dio, edo berak eman dio muixu neskarik ederrenari. Hori, inorketzuen espero, baina lortu egin du. Eta hortik, benetan oso humoreko, historia komiko bat montatu digu, eta Agin Laburu berriz, txirrindulariaren paperean sartu du bere burua, eta lehenbiziko bertso antologikoa izan da, goitik bera, nere gela apaintzen dute Armstrongen 7 argazkik, burura gauza asko datozkit, zuzendaria kotxean, karrera bat entzi joan, eta zuzendaria kotxean ondora etorri, eta esan dit besteak atzetik ziaztik, eta enuen espero, baina horrek indarrak eman dizkit. Benetan goiti berako bertso bat izan da txirrindulariaren paperean. Eta gainontzakoek beken kokatu dute euren burua, Jon Euriak beken jarri du bere burua finalean, eta buruan txapela zuela, nere burua txapelarekin eta azken agurrik gabe, tesitura horretan kokatu du, Aitor Mendiluzek ere beken jarri du bere burua, eta berak ere txapela irabazi duela eta berak ere ez zuela espero, eta Jose Agirreri eskaini dio azkenean bere txapela, pentsa txapel imaginario hori, ez da aukera txarra, txapela irabazteko, gaiak ematen dizu aukera eta zuk zure burua txapeldun izendatzen duzu. Unai Agirrek ere beken izendatu jarri du bere burua, lehenengo bertsoan esan du niretzat gauza handia baitzen mauleraino iristia, bigarren esan du baina edozeinek lortu dezake gogor saiatu ezkero, eta hirugarrengo bertsoan esan du orain niretzat txartela daukat, eta 5 sarrera gainera, humorez atera du sarreraren kontua. Eta Irazuk ere ez du beken kokatu bere burua, beraz 3 eta 3 izan dira, Irazuk laborari baten lekuan kokatu du bere burua, eta esan du denok espero zutela bera joango zela Parisera, baina bera
hemen geratuko dela, autua egin du Siberuan geratzeko, laborari lanak egingo dituela, eta amaitu du bezanez, erakutsi dut posible dela Siberuan bizitzea. Honen bestez, amaierako agurra bota dituzte, Sustraiko lineak esan duen bezala hegoaldekoak amaitu da pastorala, eta emaitzak hauek izan dira, eta jendeak erabaki dezala, eta beken ere, Barakaldon ere, sentituko gara etxean bezala. Ondo izan, aio!